Hauteskunde ziklo hau erronka handiei aurre egiteko gehiengoak sortzeko baliatu behar dugu. Demokratikoagoak eta eraldatzaileagoak diren gobernantza ereduei bidea egiteko. Zerbitzu publikoak desegin nahi dituztenen aurrean, guk osasuna, hezkuntza, adinekoen arreta, berdintasun politikak, politika publikoak lehenetsiko ditugu. Jendea zaintzea lehenesten dugu. Horrela egiten dugu gure eguneroko lanean eta horrela egingo dugu etorkizunean ere. Jendea zaintzea bermatuko dugu. Zer da politika jendea zaintzea ezpada eta. Atzean eta atzera begira nahi gaituzte. Baina euren aurretik eta aurrera begira aurkituko gaituzte. Izan ere Tolosan eta Tolosaldean betikoarekin konformatu nahi duenak Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE dauzka. Baina orainetik eta etorkizunera begirako politikak nahi dituenak bi papeleta dauzka. Andurena eta Maialenena. Bi papeleta. Biak Euskal Herria bildurenak. Euskal Herria bilduren aldeko bozka, maite dugulako Tolosa, maite dugulako Tolosaldea, maite dugulako Gipuzkoa eta maite dugulako Euskal Herria.